Bueno, que yo, ni naiz Marke Alberdi, hoy, bueno, beste gauza asko artean, igerilari izan naiz, txiki txikitatik, nivel bajo en etik hasita, o txikaren bizkanaka, junitzen ba, bueno, ba, bizu ez dana dala lana eta esfortzuakin, bueno, bizkanaka, bizkanaka nivel egotzen, urdu gehiago entrenatzen, eta bueno, egisa da, suerte okidotela, ba, denbora guzti horrek, esfortzu guzti horrek, ba, beran fruituak ekarri ditxula, ez. Orduan, ba, bueno, esan duten bezala, ba, zuen etxan ba, txiki-txikitxuan itxan, ez nintzen oso ona. Baina, bueno, pizkanaka-pizkanaka, ba, hori, hasieran, bi ordu egunero, gero, ba, lau, ero zei, agunkaera, ba, bueno, esan nian entrenamentxun sortzi bat ordu egunean. Eta, bueno, ba, esan nian bide guzti hortan, ba, ikasi dut, ikasi ditxun gauza asko, ez? Alde batetik kirolak ditxun balore guzti horiek, eta aparte ba, kirola buruak egin da oso osasuntsua dara ikasi horrek bai. Eta gero beste alde batetik bai, erakutsi dezta, ba, era esain agradable baten, erakutsi dezta, ba, bueno, gauza horrek bai, ba, buruak egin behar dirala, eta ez, ba, bueno, exigentzia, bakoitzan, estutze hori, beran burua, lagoitza beran burua estutze hori, ba, zain duen behar dara, ez, ikasi nahi bai. Esan dizudan bezala, ba, bueno, hasi ditzen Gipuzkoako txapelketatik, ba, bueno, Euskadiko txapelketetara pasan ditzen, Espainiakoak, eta, bueno, egizia esan, ba, etapa bakoitzian, danak ziren lorpen handi batzuk, ez? Egia da, ba, bueno, azkeneko etapa izan zen joku olimpikoetara heltzia, baina, ba, etapa bakoitza da, oso garrantzitsua bukaerako helmugara heltzeko, ez. Ikasi izan dutena, bueno, bide guzti hortan nire izakerako bai izango zen, bueno, izan ez oso autoexigentia nire buruakin, eta hortaz aparte asko disfrutatu dut kirola, baina, bueno, bai ikasketak eta bai kirola bai autoexigentzia altu horrekin eramatiak, bai, inzeron, ba, urte guzti horietan akumulautako autoexigentzia, akumulautako nire ganako tentsio guzti hori eta bar, bueno, bukaeran nire buruari beste plus bat eskatu nionean, ba, bueno, ansiedade asko kineban, eta pixkat bada hori ez. Kirolakin, ba, erre initzan kirolakin, nik hainbeste maiten eran kirol horrekin, igeriketakin, eta erabaki neban, kako txartian, ze ez da izan erabaki, esan erabaki, ja, eguneko egun, baizik eta erabakia izan zen, baina, ba, bueno, azken nian beste modu batzutako lesio bat nekarako, ez? Ba, bueno, azken nian edoz norrek belauna apurtzen badago, bueno, lesio bat egin txila badago, ez? Ba, nik azken nian izan zen zerbait antzerakoa, baina buruko lesio bat egin txik, ez? Ba, bueno, erreta eta ansiedade horrekin. Orduan, ba, bueno, orain bat etapa egon dira, azken nian igerilari bezala oso zoriontsu izan naiz, asko ikasi dut, eta asko disfrutatu dut bai, ba, bueno, Espainiako txapelketak, Europako txapelketak, nire idoluekin igeri izan dut, bidaiatu dut kirola itxeko, eta, bueno, esperientzia oso politxak izan dira, baina, bueno, beste ez, ba, hilabete dutako gai horrekin ez, osasunakin lotuz, ba, bueno, ikasi dut bai, ba, kirola ba, buruak egin behar dela, ez? Kirola gehiagizko kirola edo zure buruari gehiago gehiagi eskidudako kirola, ba, bueno, pizkate zain duen behar da eta, bueno, ba, horre bai profesionala dauz, psikologoa dauz, kirol psikologoa dauz, eta, bueno, ba, pizkat helburuak eta egunerotuko tasuna edo eguneroko lan hori ondo bideratzeko, ez? Eta nik horren, ba, bueno, supongo, suposatzen dut, ba, gauza askoin nitxula ondo, baina, bueno, buruan asuntu hori, ba, pizkat aztutan ekan, eta horrega etxigetu ditzen, ba, bueno, puntu hortara, ez? Bukaeran joku olimpikoak izan ziren oso esperientzia politxa, baina, ba, bueno, azkenengo urte hori bai izan zen, ba, bueno, nik uste dut, ordura arteko urterik zailena, ez? Ezin eban loin, ezin eban deskantzau, entrenatzen ditu 8 ordu egunero, eta ezin eban, ba, ez baduzu deskantzatzen, ba, lana da, ez? Zirkulo bizioso bat, eta berriz doian, ez? Orduan, ba, bueno, ja, ez nekan gogorik entrenatzera juteko, ez nekan gogorik ezagitxeko, eta ja, ba, bueno, pertsona bezala ez neguan ondo, ez?
Orduan, ba, bueno, pizkanaka, nire bizitzako amets hori heldu zan, hainbeste lan inda gero, ba, joko olimpikuak, eta gisa esan esperientzia hori asko disfruta hone ban. Esperientzia bezala da, kirolari edo kirolari profesional edo kirolari kirolian asko sartuta dagoen norbaitentzat, ikusten bat, dala, ba, bueno, helburu garrantzitsuenetariko bat edo amets handienetariko bat, eta niko lan bizi izan neban, ba, bueno, ez, azkenian hor anekdotak mila dauz, ez? Bueno, bazkaltzera jugun eta Usain Bolt egotia onduan, edo Rafael Nadalekin itzekitia, edo Bau Gasolekin, edo, bueno, ez? Bila olimpiko hortan bizitzia, kriston aukera izan zen, kriston esperientzia, azkenian emaitzak eta denborak eta, bueno, astuta, erdi astuta ditut, isa, baina, bueno, azkenian geratzen dana esperientzia da, ez? Orduan, ba, bueno, hori hainbeste disfrutago eta gero, ba, bueno, nik arginekan ezin nebala exigentzia horrekin edo bizitza horrekin edo ez, hainbeste ordu entrenatzen jarraitu, eta oso horretan egon ja, ba, bueno, hainbeste maiten eban kirol horrekin, eta bueno, erabaki neban, erabaki edo lesio, osasun mentaleko lesio horrekin, ba, bueno, erabaki neban, esala ona jarraitzea niretzat, eta bueno, ja, igeriketako etapa horri ba, amaiera bat ematen niola. Eta, ba, bueno, hasi nintzen beste bizitza profesional baten, ez? Eta, bueno, gisa da, hainbeste hitz egiten den gai hori bai, ba, bueno, esala izan errezan niretzat, ba, bueno, ez? El después, ez? Kirola profesionalkin eta gero zer dagoen, ez? Eta gainera mentalki ni ez neguan ondo, orduan, bueno, hor sortzen dira beste gauza asko, ez? Hainbeste maite izan dozu, hainbeste ordu sartu izan dituzun kirol hortan, ba, claro, gero, de repente, golpera ez dakazu rutina hori, ez? Eta, bueno, lagun guztiak, eta helburu guztiak, eta dana aldatzen da bizitzan, golpera, eta, ba, bueno, hor beste adaptazio prozesua da, o, ba, bueno, ondo egotera heldu arte, ez? Orduan, ba, bueno, nik nire esperientzia guztiakin, ba, bueno, eman ditxun bebai txarla batzuk unibertsitate batzutan, enpresetan bebai, eta, bueno, nik sufridu duten guzti horrekin, eta nik ikasi duten guzti horrekin, ba, beti nahi izan dut, ba, hori, publikoin, edozein arazo, edozein konponbide bezala bebai itzegin, naturaltasun guztiz, eta, ba, bueno, esperota, ba, beste edozein edo lagunduko diola pentsatzen, ez? Eta hola nindu, ba, bueno, ez, ba, telebistan, egunkarietan, eta gero aparte, bai, ba, bueno, nire azkenengo proiektu bat ime bai, ez. Oin, ba, bueno, nire lana dakat, posi nau, odolosti misinez oso guztu da, nire hobia ditut, eta hobi horien artian da, ba, bueno, egurrakin, ba, pieza batzuk itxi, ez. Eto zineban makina bat, nun zuk, irure mintziotan, programatzen dozu nahi dozun pieza, digitalki, ba, programatzen duzu, diseinu bat itzen duzu, eta zun diseinu hori horren movimendua programauta ordenagailu baten, gero makinak automatikoki mozten dago egurra zuk esan dituzun forma horrekin, ez. Orduan, ba, bueno, nik erosinan makina hobi bat bezala, hainbat pieza itzeko, eta okurri duzitzaidan, ba, ideia bat, ez? Ba, nik igeriketakin ikasin eban guzti hori, eta osasun mentala gaur egun dakanta horrekin lotuta, ba, bueno, ineban crowdfunding proiektu bat, The Line izenakin, la linea edo marra bezala, eta, ba, bueno, laburtuz, bada, azkenean, gurezko piezatxo bat, piztina baten fondoko marra gertzen den tokian, eta marra horrek daka beste marra kurbadun bat. Eta horre nahi dago esatia, bueno, ez? Hainbeste ordu sartu ditugun piztina fondoko marra zuzen horren gainean. Eta, ba, bueno, nahiz eta marra hori zuzen izan, eta junda etorri, hainbat aldi zin dugun gure bizitzan ikera dio, ba, bueno, beste marra kurba duen horrek, eta horren esan nahia da, ba, bueno, bizitzan, eskirolian, eskirol profesionalian, ez inun, ez dala, ezer, marra zuzena, ez baizik eta dano ditugula gure kurbak, onartu behar dirala, eta egin du konpontzen, baina, bueno, behintzat hori, ez, bizitza ez dala marra zuzen bat, eta beti ditugula gure gora berak, eta hori onartu behar dala, ez.
Orduan, bueno, nire helburua izan zen, hobi horretatik eta lehen iraganean nekan, ba, ez, kirol horretatik, edo nire bizitza horretatik, edo nire pasio horretatik, ba, bueno, bisa juntan ditxun, eta ina izan ega, bueno, alde batetik, ahotsa ematia osasun mentalari, ez, ba, ez dala pasatzen ezer psikologora jotia gaitxik, ez dala pasatzen ezer osasun mentaleko arazo bat eukitzia gaitxik, eta laguntza dauela danontzat. Eta beste alde batetik, ba, bueno, proiektu horren diru irabaziak, ezin dala asko, ba, bueno, eskenean donau nitxun Confederación Española de la Salud Mental Asociaziora, ez? Ba, ba, bueno, nik garantzitsuen esatia, ba, bueno, kirola oso hona dala, bai afizio bezala eta bai profesionalki, baina, ba, bueno, danian bezala, ez, bizitzako beste atal guztietan bezala, ba, bueno, bakoitzak bere arazua dugu ditzula osasun irizpideetan, eta bai osasun mentalian be bai, eta, ba, bueno, gauzak hartu behar dirala naturaltasun guztiz, ez? Gaizki pasatzen bada, ba, gaizki pasatu behar da, laguntza eskatu, eta lehen du berriz ondo goten, eta gure bizitzaz disfrutatzen, ez, bai kirolian, eta bai edo zertan. Baina, ba, bintzat, ba, hori, ez? Osasunakin lotuz, ba, osasun mentalari, ba, tabu hori edo estigma hori kentzen, azkenean danontza dalako bia, ez? Bai, oin momentuan osasun mentaleko arazo bat pasatzen ari den batentzat, edo bai iraganean pasatu bat batentzat, edo bai zein edalki, ba, hemen dikan denbora batera, edo zein egoki aldugun entzat, ez? Orduan, ba, bueno, bai kirola eta bai osasuna lotuz, osasun mentala kasu honetan, ba, bueno, hori izan da pixkat, nire kirolari izatian eta bizi izan duten esperientzia guztian, ba, azkenian osasun mentala edukidean pixua, ez? Eta nire izan da kirolian, baina izan alda beste bizitzako arlo guztietan. Orduan, bueno, nik guztiontatik eskatzen dute, ateratzen dutena da, dana dakala beran ikasketa, eta, bueno, bazkenian laguntza eskatu behar da, nire laguntza eskatu behar dara, bai mediko bati, bai psikologo bati, edo bai edo nori, ez? Eta bai familia, lagunak, eta dan hori, ez?